Kaixo, ni Naia naiz. Kaixo, Josia naiz. Eta guk irlandesaseko ikastetxeak gara. Leioako diagnostikoa, irlandesaz leioa. Diagnostikoa. Fokua, irlandesaren eta euskal zabaldiaren arteko bidearen eta gure ikastetxeen alboko parke berriaren garbiketa. Tresna, kale garbiteko behaketa erabili genuen. Ondorio nagusia, arazoa, gure inguruko garbiketa hobetu beharra dago. Eta egoera, ikastetxetik gertu dauden leku batzuk etengabe zikin dago. Metodologia, oinarra, behaketa, zuzena eta datu bilkatu. Prozesua, ikasleen bidea oinez, salketa eta zapor bilkatek dokumentu dituzte. Datuen ezaugarriak, datu eta argazki ebidentzia ugari. Hemen zaborra eta papera dago eta zalantza nagusia. Ez dago argi udalaren zein sailen ardura den zati hori garbitzea. Amaiera, ekintza plana, eskaera, ingura garbiketa ikerketa bat. Helburua garbiketa maitasun handia lortzea. Eta gure mezua leioa garbia eta zaindu behar dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko.